Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri bigarren kafera eta egunon guztioi. Bereziki analisi politikoetan aritu zareten horiei gozategik dioen bezala, ura gaua atzokoa, denbora luze batean gogoratzekoa. Hobea azteko modukoa balitz. Europako ganberak eskuinera egingo du nabarmen, IPPik edo Europako Alderdi Popularrak bozak irabazi eta ordezkaritza handitu duelako. Eta bai, utre eskuineko indar politikoek gora egin dutelako. Hauteskunde garrantzitsuak ziren. Palestinako genozidioa bete-betean dagoen une honetan, orain eurodiputatuek gaiarekiko zein postura hartzen duten ikusi beharko dugu. Goizonta Palestinako herri txiki batetan hobatzen delarik bere ama besueta Hinde hontako handiak irratzatzen meio piantzen materna salerretxege hela betia Ondeskatitxo gintzazi zurean aia odoletan nulana hirikizatea Deialdi bateratua egin zuten Iruña eta Bilbon larun batean genozidioa stop Europa ez izan konplize lelopean. Bi zati izan zituzten mobilizazioek. Manifestazioa lehenik eta ondoren performance isila. Gernikako sirena entzun eta antolatzailean jarraibidei jarraituz, hainbat minutuz lurrean etzanda egon ziren deialdiarekin bat egin zuten milaka manifestariak. Bestelako hitzorduak ere izan ditugu. Iruñean bertan reperkusion izeneko ekimen musikal antolatu zuen atzo besarte kolektiboak 4. aldiz. 35 bateria jole aritu ziren elkarrekin belaunaldien arteko saioa osatuz. Edo 4. senyora sariketa Portugaleteen ospatu dena. Emakumei zein aspiratutako identitate ikusgarritasuna emateko helburuz sortu zuten senyora sariketa duela 4 urte. Gora, senyorak. Gora! Cuando supe toda la verdad, señora, ya era tarde para echar atrás, señora, yo era parte de su vida y él, mi sombra. Cuando supe que existía usted, señora, ya mi mundo era solo él, señora, ya llevaba dentro de mi ser su aroma. Zenuten espero naiz irratia piztuta Rocío Jurado entzutea, señoras? Rocío Jurado iraultzaile Egia da. Bertsolaritza hitzordu batetik bestera. 40 urte betetzen dira gaur, Arabako bertsolari txapelketaren lehen finaletik. Gasteizen jokatu zen eta Juan Isasi txinotxu izan zen txapelduna, baina ez dut bere bertsori topatu. Arabako bertsozale elkartean 1983 urtean sortu bazen ere Arabako bertsolaritzaren historia garaikidea 82an hasi zen. Gasteizko eta Aiarako bertso eskolak sortu eta berehala. Eta esan bezala 1984an Arabako lehendabiziko bertsolari txapelketa antolatu zuten. Hori bai, Prudentzio Deuna Estibalizko ama bertso sariketa izenarekin. Zeizten luzea ez da? Luzi xamarra. Begira, Arabako txapelketa ofizialik ezean, Araba Bizkaiko txapelketa elkarrekin egiten zen 2000 urtea arte. Baina 2000 urtean, Arabak bere bide propioa egitea erabaki zuen, eta bere ordezkaritza propioa izan zuen, 2001eko bertsolari txapelketa nagusian. Ruben Sánchez izan zen txapelketa horretan aritu zen bertsolari arabarra. Hementxe urte hartako bertso bat edo zatitxo bat eintzat. Bizi moduan, antxe bizi modua, zuk ezin lortua, eta jadanik zaude nahiko aspertua. Eta ni hemen berriz horrengo gortua, gure mundu petralau ezin ulertua, hemen basa mortua, han jende mortua. Gure mundu petralau ezin ulertua zioen Rubenek eta horrelaxe gaudegu Etxebarrin San Antonioko jaiak ospatzen ari zirela, emakume batek sexu erasoa egin diotela salatu zuen larun batean. San Antonioko jai batzordeak, Txosnek eta Etxebarriko udalak deituta elkarretaratzea egin zuten atzo. Eta guk borrokatzen jarraitu beharko dugu. Hau, ez da gure bakea. Hau, ez da gure arbasoek nahi zuten bakea.
Gaurko egunez, 1916ko ekainaren 10ean hain zuzen ere, emakumen bakearen aldeko gurutzada abiatu zuten 100 emakumek Glasgowen, Eskozian. Erresuma Batuko emakumeek osatutako bakearen aldeko mugimendu sozialista zen, lehen mundu gerraren amaiera eskatzen zuena, inolako anexio edo kalte ordainik ezarri gabe. Zutik emakumeak hautsi gure kateak, zutik, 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 zutik emakumeak hautsi gure kateak, zutik, zutik. Gerra orotan, emakumearen aurkako indarkeria mugetaraino areagotzen da. Eta gatazka askoren protagonista bihurtzen gara emakumeak. Eta ez soilik soldaduen ama, emazte, aizpa, arreba, ertzain, erizain edo zaintzaile garelako. Emakume batzuek aktiboki parte hartzen dute gatazketan. Adibidez, desmobilizatutako Kolonbiako indar armatuetan, borrokalarien 140 inguru emakumeak izan ziren. Edo Kurdistanen emakumeen babes unitateek 30.000 kide baino gehiago izan zituzten. Eta esan bezala, genero desberdintasunak areagotu egiten dira gatazketan. Nazio Batuen arabera gatazkaguneetan neskek mutilek baino 80% probabilitate gutxiago dute hezkuntzarako sarbide izateko. Decía, ten cuidado, mejor no andar de noche por las calles. Y fíjate muy bien que cualquier trago que te tomes te lo sirvan cuando estés allí delante. A mis hermanos no sé qué les dijo, no sé si le mortifique que alguna mujer los mate. Ay, que ida muerte. No. Tira eta emakumeak txanpon gisa erabiltzea zer diozue? Historiako beste adibide mingarrietako bat jarriko dizuet. Japoniako kontsolatzeko emakumeak. 200.000 emakume. Bigarren mundu gerraren aurretik eta gerra osoan Japoniako armadak esklabo sexual bihurtu zituenak. Emakume horiek prostituzio etxeetara eraman zituzten giltzapetuta eta Japoniako militarrek eragindako sexu indarkeria jasan zuten. Bataz beste egunean 30 soldaduk torturatu eta bortxatu zituztela uste da. 3 astetik 8 urtera bitartean. Asko hil egin zituzten eta edo bere buruaz beste egin zuten besteek. Eta bizirik iraun zutenak eta etxera itzuli zirenak 10 urtez egon ziren beren istorioa kontatu gabe. Estigmatizatuak izateko beldurrez. Cuando me encuentren, que digan siempre, que fui cantora, viviendo sueños, que como todas crecí con miedo y aún así. Edukiko dugu tartea emakume horiei buruz hitz egiteko, baina gaurkoan beste bat aipatu nahi dugu. Kleopatra. Bai, Egiptoko erreina, antzinako Egiptoko Ptolomeo leinuko azkena. Bere hilobiari buruz arituko gara eta kontatuko dizuegu nola emakume bat jo eta su dabilen indusketa arkeologikoetan. Kleopatrari buruzko pelikula asko egin dira eta agian horregatik dugu bere irudia nahiko distortxenatua. Vivian Leigh, Sophia Loren, Elizabeth Taylor, Monica Bellucci, ez da harritzekoa bere edertasunak hain liuratuta eukitzea. Esango nuke. I was young and an actress when you knelt by my mattress and asked for my hand. I was sad you asked it as I laid in a black dress with my father in a casket. I had no plans. Yeah. And I left footprints, the mud stain on the carpet, and harder like my heart. Baina gaurkoan ez gara arituko Egiptori buruzko pelikuletaz. Puri-purian tartean beste mota bateko telesail eta pelikulak gomendatuko dizkizuegu. Batzuk berriagoak, besteak zahartxegoak, ea zer gomendatzen duten gaur nere lankideko junek. Astelenero bezala Josune Belet Mendizabalekin arituko gara. Araba Connection egingo dugu. Ziur Andre Marizuriaren jaietarako atzera kontaketa egiten hasia dela.
Eta atzegi elkarteko kideekin hitz egiteko aukera izango dugu. Desgaitasun intelektuala duten pertsonen aldeko Gipuzkoako elkartea familia talde batek sortu zuen 1960 urtean. Eta orduztik lanean ari dira. Oporraldien inguruan ere hitz egingo diguten. Gaur eguna triste dago, baina uda geroz eta agertuago dago, beraz baita udalekoak ere. Eta ziur naiz kontu gehiago ere izango ditugula. Jarri kafe makina martxan, astelen honek oso astelen itxura dueta. Entzuleok, kafe hartu gurekin urrengo 2 orduetan ekainak 10 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren egunon? Astelenon. Zuekin entzuleok, Goiuri Ezeizarandia egunon? Egunon. Eta hizketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 789 du, bihar 8 izango dugu. Goizak 10 eta 16 minutu, ekainak 10, gu 3, zuek 1000, urrengo 2 orduetan esan da bezala kafetxo elkarrekin hartzeko plazara baduzue. Hemen izango gara zuekin. Ongietorri, bigarren kafean zarete naiz irratian. Goizeko 10 eta 19 minutu ditugun honetan, maite duten tartearekin abiatuko dugu gorko saioa ere 789 hau, eta June Romatet Ibargureni dagokio, maite duten tartea zabaltzea, June? Pentsatzen maitxatarin guztien niola, kaso, badago maite dut bat, ja. Bueno, vale. Egunon gaztiak dien diokerrek, gorkak, egunon zer moduz, nire maite dut da urren urtean, zetak ikusta noala urtarriak lauean. Nire bai, gorka? Ze ona, balasei zuen aurretik jende gehiago joango da. Gure aurretik? Bai. Aurreko egunean egingo dutelako beste kontzertu. Hori ez dakit, bada pixkat ez, esklusibitatearen zuntxipen kolektiboa. Bai, nik ere pentsatu non, lehenengo data iragarri zuena urtarriaren laua zen, urtarriaren lauerako korrika eta presaka sarrerak erosten aritu ginen, ez dugu gezurrik esango. Eta... Bueno, Peiok komentatu zuelako, bai. Peio reparazek hemen ez altzigun esan, etzela bigarren datarik izango. Esan zigun etzela bigarren datarik izango, esan zigun urtarriaren lauko hori historikoa izango zela, eta egia esan, nik ere pentsatu nuen aurrekoan, sold out egin zuen, eta bigarren data bat iragarri zuen, eta bigarren data urtarriaren 3 da, hau da, lehenago. Eta orduan ja, ez dakit ez,
Korrika eta Pretsak aurtarriaren 4erako kontzertu bat eta bakarra izango zela uste genuenean sarrera gerosteak eta pentsatuz, hori ez, primizia hori ikusteko aukera izango genuela pentsatzen genuenok, sarrera guzti horiek saldu eta gero aurretik beste kontzertu bat egiten niri ere, eman dit horrelako kontua da. Nahiko egoista da, sentimendua, baino bai, zaten ara, orain ja, klaro, gero jendeak sareetan irudiak jarriko ditu, bideoak, argazkiak, eta nik joan nahi nuen ikustera, jakin gabe. Bilatuko dut modua, sarerik ez ikutu egun horietan, eta... Egun 24 ordu Instagrami gabe. Ez que hori ez da erreala. Ez? Zinduzu 24 ordu egun Instagrami gabe? Vale. Blokeatu zetak hitza, egin daiteke. Instagramen ezin da. Bai, egin daiteke. Historiak ez ikusi. Vale, Instagram gabe, 24 ordu, neska? Egun horretan, bigarren kafeko Instagrama zuek erabili. Ados. Erraietatik emana, erraietatik errana. Hala ere, noski, Peio Reparazek aurreko data jarri du, belaunetik operatu behar dute, uste dut, 6ean bertan. Belauneko reparazioa dauka. 8an zen uste. 8an, egia postoperatorio, preoperatorioak etolako. Hori da. Tira, June, orduan zein da zure maite duta? Nire maite duta da, asteburu oso polita ukidet egia esan, eta atzoko egunean zentratuko naiz, atzo goizean oso goiz, esantu behar izan nintzen. Oiartzunen egiten den mendikarrera batera joateko, bai kuadrillako asko nituelako bertan parte hartzen, kuadrillakoak, ezagunak, bikotea, denetik jende asko neukan ingurukoa, eta gainera eskatu zidaten, bolondrez moduan argazkiak aterako nituen, eta noski bertan egongo nintzen ez bai edo bai, argazkiak ateratzea ez zitzaidan asko kostatzen, eta ginen kuadrillako parte hartuko ez zuen beste batetani, bueltaka helmugaren inguruan oraindikan karrera martxan zela, eta mendi inguruan geneukan ezagunen bat. Eta gure kuadrillako baten lehenengo mendikarrera zen, eta bere aita gerturatu zitzaigun erabat urduri, esanez gure kuadrillako hori lehen 15 artean zijoala, oso pozik, oso urduri zegoen, gu jarri ginduen urduri, eta horri bili ginen zaia noiz iritsiko zen, benetan giro ederra izan zen naiz eta euri jasak bota zituen momentu batzuetan, eta hori da nire maite duta, oso igande goiz polita pasa genuela. Eta mentxe gure maite duten tartean, Olatz Salvadorren azkena ere, azken eguzki printzak kantua kaleratu du Donostiarrek. Badatorren bere laneko 3. kantua, basan, gerorik balego kaleratu ostean, azken eguzki printzak. Beste universo soniko batean murgildu gaitu Salvadorrek oraingo honetan. Baina tira mantentzen du, ez dakit nola esan soinu sintetikoago eta pixkate ez organikoekiko lako joera aurreko kantuekin nola baite lorrokatuta. Baina bai, beste giro batean. Zein da zure maite dut hago, Juri? Begira, goiz pentsatzen aritu naiz, ea autoeskonden inguruan zerbait esan ala ez, eskuin muturrak izan duen gorakada aipatu ala ez, atzoko gauak utzitako analisiak eta kezkak elkarbanatu ala ez, eta erabaki dut
arnaz pixka bat behar dudala, oksigeno pixka bat behar dudala, eta zeharo tristetzen nahuela atzoko emaitzak orokorrean. Bueno, egia da zortea dugula edo behintzat ni Gipuzkoarra naiz eta Gipuzkoan indar antifasista batek irabazi ditu bozak edo gehiengo bozak atera ditu, beraz horrekin pozik, baina orokorrean bueno, tamalez esango dugu, lasai asko oso emaitza txarrak izan direla eta albiste txarra dela Europar Batasuneko ganbera geroz eta eskubirago doala ikusteak. Eta nola oksigenoa behar dudan eta arnasa behar dudan esan dut, ez. Hori alde batera utzi eta nik egingo dut pixka bat ostrukarena. Hau da, nik egingo dut atzo hauteskundeak egon ez balira bezala eta ez du gortaz hitz egingo eta egingo dut nere burua estali beste gauzekin eta zerekin, edertasunarekin eta gauza politekin eta ze gauza politekin, adibidez poesiarekin. Beraz, nere gaurko maite duta da baskpoetry.eus ataria. Atari hau Susa literatura argitaletxearen egitasmo bada, euskal poesia zabaldu eta ezagutarazteko, baskpoetry.eus, eta uste dut ez duela jende askok ezagutzen, eta sekulako altxorra da. Esango nuke, iaia irulegin sorioneku jartzen duen esku bat topatzea bezain besteko altxorra dela, hemen edukitzea 15. mendetik 21. mendera euskarazko poemak. Doainik. Bilatzaile oso duinarekin, mendez mende begiratu ezakezu, baina baita idazlea begiratu, edo hitza, hau da nik jarri ezaket itxasoa, eta agertuko zaizkit, ezagit, 100 eta 100 poema itxasoa hitza dutenak. Eta irakurri egingo ditut, eta doainik da, eta ez didate dirurik eskatzen, eta, iruditzen zait, magia hutsa dela, ez? Eta ni adibidez bain sartu naiz, eta klik egingo dut 21. mendea, eta hemen daude, aukeratu ezakit, Jon Benitoren poemaren bat, Arkaitzkano, ez dakit Juan Rama de Ariaga, Peio Txoteko, edozein, ez? Sonia González, iruditzen zait zoragarria, Estankonarenak hemen ditugu, gure lagun Igor Estankonarenak. Hau magia iruditzen zait, eta altxor bat iruditzen zait, eta, zuekin elkarbanatu nahi nuen, zuek kuskusiatu, eta miatu, eta gozatu. Ze ona. Hemen badago materiala urteak irakurtzen pasatzeko, Hemen, esango nuke, adibidez, bida. Igor Estankona. Leio bat erdi irekita. 2022ko poema bat. Dala, oso politia. Hori moskitokoa da. Hori moskitokoa da, bai. Hor daukazu? Ez, baina moskito askotan irakurri dut. Oso ondo, osorik ez dut irakurriko, baina, zati bat. Aspaldi aukeratu nuen, gaixotasuna zure ondoan, eta ia denbora guztian, bakarra eta azkena bazina bezala maite bazaitut, utzidazu orain, momentu batez, hasierakoa eta zerrenda luze bateko lehena bazina bezala miresten. Ira, goizeko 10:29 ditugun honetan, nire maite dut ere falta da, Indiokerrek esan du gaur nahiko ondo aritu garela dantzan, Denek batera berdin bukatu dugula, improvisatu hasieran, bost pustarri eman dizkizue bukara horrek, beraz gaurko koreografian 16,2koa. Eta nabari dela astelena dio. Bai, pixka bat nabari da. Nire maite duta da, urteekin nire estarriak edo hautxako ez dakiz zerk irabazi duen erresistentzia edo erresilientzia edo zer den, baina azkeneko lau egunetan ostegunen irratsaioa egiteaz gain, 3 kontzertu, 3 entxegu, hainbat soinu froga, oso leku zaratatxuetan lanean egon beharra, oihartzuna handiko lekuetan, eta gaur goizean jaiki eta hotxa bere horretan zegoela jabetzea, edo atzo goizean kontzertu bat izan ostean arratsaldean kontzertuan ahotsa eroso sentitzea berriz ere, benetan maite dudan zerbait da, eta uste dut lehen etzela horrela gertatzen, ez? Eta ziurrenik urduritasunarekin edo lotutako zerbait zela, eta psikologikoki ere pixkat dena erlatibizatzean edo, hotxak ere beste
tensio gabezia batean, hobeto erantzuten duela edo. Eta bestalde maite dute asteburu hontan gertatu den, eta lehenago ere gertatu zen, Tolosako Gazte abesbatzarekin abestea. Oso gauza edarra da abesti batean gitarra hartu eta lelo batera iristean abesbatza bat zurekin kantuan izatea, eta egia esan, Tolosako Gaztea abesbatzako gazte eta aurrekin denetarik dago eta bestea gauza zoragarria da, eta nire maite duta, eurentzako atzo naturaren doinuak egitasmoaren baitan elkarrekin abestu genuelako, bezperan soinu frogak egin genituen, eta egia esan etxerako modukoak dira, eta horixe da nire gaurko maite duta. Eta hau esan da, goizeko 10:30 ditugun honetan, puri-puri antartzean murgildu beharko du. Epa! Eta horretarako Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendari ere gurekin izango da segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? Guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool? To me, something in the way you move. I like it when you dance with me. You all the time, in doses and night. No roof on the drive, dust off the high and go to sleep. I just think you're cool. Venga, gustora gabiltzala Harry Stylesen zinema entzuten, baina gure entzulek ere nahi dute. Eguna ilun xamar dator, euria dator adurrengo egunetarako. Bide batez, hitz egin dezakegu agoniaren agoniaz berriro. 37.000 litro metro kuadroko erori behar ziren, obota behar zituen asteburu honetan. Bueno, eske ederra larun bat gaubekoa, Larun bat gaubean iparrandan. Larun bat gaubeko izugarria izan zen. Karpa bat geneukan. Ostiraletik iganderako eurite eta ekaitza mugatu zen, larun bat gaubeko 3 ordutako edo 2 ordutako ekaitza batera. Agoniaz... Enagoaz, baina tira, bale. Agoniaz Aemet, edo agoniaz Euskalmet, edo agoniaz Akueder. Manol, zure agonia esatoz? Gaur ondo. Astelena normalen bai oten ez zola, baina gaur egurel txarra eta... Bueno, nahi gusta ez da euria, samarroket. Nahi ez romantiko, pixka zentzu hortan. Goiurinen rapapolbos, klase arrakalaren rapapolbosa datorkizu. Ez dut egingo. Ez? Ez. A ber, badago goiurik aipatu zen behin, eta arazoia duela badagola hor. Privilegiotik ere egiten dugula, Euriaren, gure bulegoan, goxo. Zeharo privilegiotik egiten den iruzkin bada. Eta iruzkin asko ite ditugu baita, zeharo privilegiotik esate ditugunak, baina, bueno. Euria maitatu daiteke. Kontu da, horren gorazarre bat egitea, eta konsiente ez izatea privilegioaren kontuetaz, eta bar. Euskalduna gea, euria zingurauta gaude, eta euria gusta ez egula esatea, eta eurian soinuaz disfrutatzen dugula esatea, da kalea tatzea gusta ez egula esatea ezela. Nik ez dut ezer esan, Iñigok arotu ditu hautsak hemen, zenik ez nuen
txintik ere esan behar. Ze dagoeneko nik esan dut. Horren inguruan, esan beharreko guztia, oso ondo. Jone, ez uste duzu bi puntuak bateragarriak direla. Bateragarriak. Maitatu daitekeela euriaren poetika eta hau dena, eta bestalde, konstituizan ez, flipatu batzuk ere, ezin degula izan, eta gazatek ez duela bestak entzen. Bestela ez genitu neukiko oraintxo bertan guk ditugun mendiak. Dena berde. Ze politia berdea, esaten dunela hon batek euria idun bakoitzean. Ze politia berdea. Egia da. A ver, indiokir Imanol ez zuela ikusten, bai, jarri dugu ja, barkatu, eske ze guapo etorrean gainera gure zinema zuzendaria gaur, dios. Takitain importantea da nahi ikustea, baino... Bueno, aquí, el humilde. Tira, nork abiatuko du gorko proposamenen zerrenda, euria egin edo ez, barkatu, etxean ikusazakezu ez zerbait nahi baduzu, eta bestela ez. Guk proposamenak egiten dizkizuegu, baina... Bani hasiko naiz? Zasiko zara, Juri? Bai, uzten didazue? Ez. Gainera, ez daukat, ez telesail, ez da pelikularik ere. Ez, nik telebista saio bat gomendatu nahi dizuet gaurkoan. Hau da, ez dut fikzioa gomendatuko, hori posible da, ez da? Ez du inork esan puripurian tartean fikzioa izan behar duenik, bai ala bai. A ber, legeak hemen egunero osmatzen ditugu. Eta aldatzen ditugu. Daukau tipo bat, gure dantza baloratzen egunero irizpide desberdinekin. Noskia, aldela, Juri, bai. Ados, hauxe da nere gaurko gomendioa entzun. Para hacer pequeños desvíos. No sé si sabes de lo que te quiero hablar. ¿Dónde empieza todo? Donde empieza todo, ya lo sabemos la historia de Ulises. Trata de llegar a casa después de haber tenido la gran idea de El caballo de Troya. Bueno, entzuten ari garen hau Isabel Cadenas Cañón da, kazetari basauriarra, agian ezagutuko duzu, guk bigarren kafean elkarrizketatu genuen duela denboraldi batzuk. Isabel eta Berto Romero ari ziren hizketan entzun dugun tarte horretan, hau Ovejas Eléctricas da, eta hau gomendatu nahi dizuet gaur. Televisión Española biko saio bat da, baina ikusgai dago sori katal guztiak ikusgai daude, RTV Play plataforman, dala Espainiar kate honen kate publikoaren online plataforma, RTV Play, guztiz doainik da, eta bueno, gomendatzen dizut plataforman baita ere, kuskuxatzea, ze pelikulak, telesaiak, eta saio interesgarriak daude, eta gaurkoa, uxo, Ovejas Eléctricas. Berto Romero aurkezten du, Berto Romero ziurrenik ezagutuko duzue Andreu Buenafuenteren bikote komikoa delako, eta berarekin aritu delako, Buenafuenten, leitmotiven, nadie sabe nadan ser irratikatean, Berto Romero aurkezten du hau, kolaboratzaile oso duinekin eta literaturari buruzko saio bada. Ordubeteko saio monografikoak dira, bertan, agian, aste honetan hartzen dute eta esaten dute, gaurko gaia izango da fideltasun eza, edo desleialtasuna, eta nola literatura, nola landu den gai hau mendeetan eta mendeetan zehar, eta aztertzen du, kolaboratzaile bakoitzak, agian ekartzen du Isabelek Ulisesen ere gai hori ateratzen zela, eta gero ekartzen dute, ez dakit, Dorian Grayen retratuan zere nola agertzen den hori, edo Frankensteinen, edo Krepuskulon, edo Pasolinik, edo Hannah Arendtek nola lantzen duten gaia literaturari buruzko saio bada, aztertzen dituzte kondairak, mitoak, eleberriak, komikiak, pixka denetarik, eta oso tono, ez dakit arinean, ze agian horrela entzun da esan dezakezu, ze pisutxoa, ez? Denbora guztian literatura aztertzen. Berto jokatzen du literaturaz ez dakienaren papera pixka bat, ez? Ez dakiena, ez du egiten tonto... Tontoarena ez, baino ez da Fernando Sánchez Drago. Hori da. Ez pixkat, Televisión Españolaren historiari begira, horrelako saioen saiakera guztiak izan dira, oso intelektualetat. Bai. Baino egia da, Ovejas Eléctricas dela saio hau egin duen ekoiztetxeak egin zuela Orbita Laika, baita ere bazela beste giro batean, horrelako gai kulturalak eta lantzen zituen saio bat, beraz uste dut, harrapatu dutela gakoa, zein den gai interesgarri eta potolo eta hitz egiteko modua ikuslea aspertu gabe, eta gaur egun badakigu geroz eta gaitasun gutxiago daukagula, diskurso lodiak irensteko, beraz oso modu arinean, bai Bertok humoretik pixka bat, baina baita referentziak ulertuz, ze uste dut Berto ere oso
oso irakurzalea dela, bereziki komiki eta zer eta asko dakiela, eta bueno, hor bere aletxoa ere jartzen du, eta oso interesgarria iruditu zait, oso gomendagarria, nik deskubritu ditut liburu batzuk eta idazle batzuk ezagutzen ez nituenak saio hauetan, momentuz uste dut, bazakit zer egongo dire, 5-6 saio horrelako zerbait, esan bezala monografikoak dira, batean monstruetaz hitz egin zuten, besteetan marineletaz, besteetan fideltasunezaz, eta oso interesgarria da, programaren izana, Philip K. Dicken androideak ardi elektrikoekin amesten aldute, eleberriaren erreferentzia bada, eta bueno, hoixen ere gomendioa, benetan asko ikasteko modukoa, ordu betetxo, oso giro politean, kolaboratzaile ezin hobeekin, eta pixka bat ikasteko. Ze denak, nik hemen askotan egin aldarrikatu dut, reality showak beharrezkoak direla, ekarri dizkizuet honea telesail batzuk, zeharo neuronak lokartzeko moduko telesailak edo programak, baina batzuetan ikasteko ere balio behar du telebistak, eta hori adibide bada. Beraz, RTV Play edo Televisión Espainolaren webgunean ikus daiteken telesaia. Bueno, pentsatzeu telebistan ere emitituko dutela. Hori da, bai. Oiko telebistaren mundu erabat galduta daukat, baina... Hori da. Egongo da ordutu egiren bat, nun ematen duten. Hau ladosekoa da edo... Lados, bai, lados badago momentu honetan, pixka bat irudiz aldatu nahian, aurkezle berriak ekarri dituzte, pixka bat buelta bat eman nahi diote, eta hau da apostuetako bat, baina hori agian ez daukazute sintonizatuta, agian ez iristen zuen etxeetara Televisión Espainola, baina RTV Play webgunean hortxe edukiko duzu, eta bide batez aprobetxatu nahi dut esateko baita kusikusiatzeko kate publikoen webguneak. Hau horietako bat da, baina beste bat izan daiteke nahieran, edo primeran ETB-renak, edo TV3-enak Kataluniakoa, eta doainik, ez beste plataformako bezala, ez Netflix, Max, Disney bezala, baizik eta doainik eduki mordoa dago oso interesgarria adin guztietarako, beraz, kusikusiatu horiek ere. Tira, hortxe Goiuriren gomendioa, goizeko 10:42 ditugu oraintxe hementxe zuzenean naiz irratian, nor botako du hurrena? Bani. Bene, Manol, zein zure proposamena? Gaur kontan ekarri dizuet Past Lives pelikula, euskeratuta izango litzeke iraganeko bizitzak, bakizue asko gustatzen zaitela inglesez aipatzea pelikulak eta gero itzultzea. Eta zure itzulpenetan guk gozatu egiten dugu, oso freestyle izaten dira, baina gaurkoari izin diogola, ez, arazo handiri jarri. Ondo, bai. Approved, bale. Bale, ezer. Da 2022ko pelikula bat, eta, aipatuko dut ja hasieratik ikusi dezakezuela Movistar Plusen. Da pelikula bat, Oskarretan aipatu genula azkeneko aldin, azkeneko Oskarretan aipatu genuen nominatuta egon zala, ez zitun premioek eraman, baino usteet gomendio bezala, lehen haitu da komentatzen, ez degula ekarri orduan, hemen ekartzen dizuet gomendio gisa. Da pelikula bat, aur ziela, mutiletan eska bat oso lagunak ziela, eta neskak atzerrira bidaiatzea behar du ikusten da familiagatik. Orduan urte batzuk beranduago, elkar ezagutzen dute berriro, elkar harremanetan jartzen die, eta konturatzen die biak daudela hiri berdinean, momentu berdinean. Orduan, gelditzen dira eta jartzen dira pixkat beraien bizitzan jakitun, ez? Hainbeste denbora eta gero, beraien bizitzai buruz hitz dute. Eta da pelikula bat oso intimista, oso erreza modu batea esateko, ze gauza hondik ez da gertatzen, baina bai da pelikula bat pertsonaian garapenan asko zentratzen dana, eta aktore daukiela garrantzia handia. Esango nuke orokorren igual daudela 5 aktore pelikula guztin zehar, baina nabarmenki agertzen dienak die 3 protagonista biak, mutila eta neska hau, eta neska honen gaur egungo bikotea. Orduan, pixkat, hausnartzen du amodiai buruz, hausnartzen du, nola batzutan bizitzak ematen dizun bide batzutatik, gero daukazun aukera hori bizitzan atzera jun eta
aspaldian ikus ez dituzun pertsonak eta amodio horiek berriro ikusteko, eta egia esan ikaragarri gustatu zaiten, pena eman ziten, ze hori, ontzan nominatuta pelikula hobenera eta gidoi hobenera, eta etzun ez bat ez beste eraman, eta horrek pena handia eman ziten. Baina bai, nik uste da la pelikula bat oso asko gustatu altzaiola ikuslego nagusiari, eta bai, hemendik luzatzen dizuet. Zuek ikusi aldezue, hau ez dakit azkeneko aldin komentatu genuen, baina... Nik bai. Nik ez daukat ikusita. Non dago kokatuta? Dao, New Yorken, Nueva Yorken. New York da, ados. Bai, oza, beraiek korearrak esango nuke diela. Bai, Seulen, bai. Baina New Yorken dago. Pelikula hasten da Seulen, eta gero hori, pasatzen gazu zenen orainaldia, nun ikuste ditugun bakoitzan bizitzak paraleloki, eta nola topatzen duten elkar. Esango nuke chat virtual bati esker, ez? bai. 와, 진짜 와다. 와. Not really sure how to feel about it. Ai. Son. Ez que ya gaina... Soño banda. Tira, Movistar Plusen ikus dezakezue Pastel Lives eta hause Imanolen gomendioa, eta nik jarrituko dut beste drama romantiko bat ekarri dute gaur, bai, eta esango nuke bere garaian gustatu zitzaidala pelikula ontatik, pelikula iraganekoa da, 2012ko pelikula bada, gustatu zitzaidala bereziki nola Argeliako deskolonizazioaren azken prozesua kontatzen duen, baina egia da onartu behar dut ondo aztertuta, oso ondo jaten duzula badagoelako amodio historia bat, hor kontakizunaren erdian eta pixat gatazkaren erdian kokatzen diren bi errealitate edo esango dugu, eta bi protagonistek elkar banatzen dute bakoitzak bere errealitate hori nolabait esateko, ez? Badugu horre batetik Juns edo Jonas bezala itzuli zuten gaztelerara, pelikula frantziarra da, C'est que le jour du à la nuit, hola zerbait, C'est que le jour du à la nuit, zango da? Egunak gauari zordiona, lo que el día debe la noche bezala iritsi zen batez ere hegoaldera, baina, iparraldean frantziarre hizkuntzan jasoko zuten zuzenean, jatorrizko hizkuntzan, Jasmina Kadraren bestseller batean oinarrituta dago, eta bada azukre pixkat duen, pelikula historiko bat, ez? Alexander Arkadik zuzentzen du, eta aipatu bezala hemen ere badaude, ez? Iraganeko eta bizitzak berriro topatzearen jolas hoiek, naiz eta, Junesek hasieran ez zuen jakingo, eta, ez spoiler gehiagirik egin nahi. Asko gustatu zitzaidan paisajistika nola lantzen duten, bada pelikula bat fresko xamar ikus daitekena, luzea oso, oraintxe txekatuko dut, baina oso pelikula luzea da. Eta bertan, nahiko ondo ikusten direla, ez deskolonizazio prozesu batean ematen diren iritzi edo banduen arteko posizio kontra jarri hoiek, ez? Herria horrela da guri esker, eta ez, pixkat frantzesek sentsazio hori zuten, eta badakite Frantziar estatuan, Argeliaren deskolonizazio izan dela, ez? 20. mendeko, 2. erdiko zauririk gogorrenetakoa, eta nolabait, ondo egikudeatzen jakin ez dutena, eta hemen, ez egin nahi gabe, bat egiten duzu, zer Joiri? 2 ordu 42. 2 ordu 42, bai, banekien oso luzea zela, bai. Nolabait, empatizatzen duzu Argeliarrekin eta euren herrialdea eurena dela defendatu nahi duten horiekin, baina modio historia kokatzen duolako, gatazkatxo bat, ez? Pixkat, utziko altzen nuke Troia sutan emakume batengatik, hemen gertatzen antzeko zerbait. Amodio historia badago, eta hor, amodioak pixkat iritzi politikoak noraino lausotu ditzaken, edo noraino ez dituen lausotzen, eta gatazka horietan murgiltzen da. Baina, bai, bereziki interesgarria da, nola kontatzen duen, edo nola ikusten den nolakoa zen Argelia frantziarra, Argelia kolonizatua, eta nola ematen den prozesu militar hori, ez? Pixkanaka hor 54. urtetik 62 edo, nola ematen den deskolonizazio prozesu hori. Norbaitek, baldin badauka, benetan zuzentasun eta irizpide historikoei txiki, hau, ezagutzeko interesa, nik La Batalla de Algeri gomendatuko niok, La Batalla de Argel, pelikula dokumental bada, beste moduko zerbait, irudi errealekin egindakoa, eta bar, baina benetan iruditzen zait, egunak gauari zordiona pelikula honek, ematen duela modu
gozatu xamar batean eta modio historia bat tarteko, deskolonizazio prozesu hori nolakoa izan zen ikusteko aukera, eta tartean modio historia eder batekin filminen duzue ikusgai, eta hortxe nere gomendioa, igande bateko 3 ordu sofan eserita pasatzeko, eta tartean, akaso Kleenex paketeren bat ateratzeko ere bai. Eta hau esan da, June, zure gomendioa falta zigu? Nere gomendioa, oso ezaguna izan den telesail bat da, baina ekarri nahi nuena ere, eta da Peaky Blinders telesaila. Nik berandu hasi nuen, denboraldi batzuk berreskuratu behar izan dituen egunean joateko, baina, iruditzen zait, lehenik eta behin oso ikusgarria dela, ze bai irudi aldetik, kolore aldetik oso landutako telesail bat dela, eta dakizuen bezala Thomas Shelbyren familian oinarritzen da, Arthur anaia, John Finn ere anaiak dituenak, eta izeba Polly Gray dira familiako kide nagusiak edo protagonistak direnak, gerora beste batzuk ere agertzen dira, eta haien familia bazen hijitu edo txatarreroetatik etorretako familia bat, baina orain Birminghamen bizi diren familia bat da, gangster familia da, eta haien lehen mundu gerran ondoren dago kokatuta, eta haien ez da lana, haien ezagin nola ditu, diru iturria edo irian apustu etxe bat eramatea da, eta gangster familia honek baditu haien bixera ikoniko hoiek, badituztenak kutxillak bixeraren iskinan, eta horregatik deitzen da Peaky Blinders, haiekin jendea itxutzen dute. Eta zoragarri iruditzen zait telesaila badakalako denboraldi engantzatuta jarraitzeko aukera hori. Lehenengo 4 denboraldiak BBC-txun argitaratu zituzten, eta bosgarrena eta 6garrena BBC One-era pasa ziren, baina hemen Netflixen ere ikusgai daude, eta esan bezala 6 denboraldi daude, baina Netflixek esan zuenez, beste zertxo bait ekarri nahi zuten, eta itxiera emateko 2025an film bat argitaratuko dute. Netflixek Twitterren esan zuen bezala, por orden de Thomas Shelby, una película de Peaky Blinders llegará a Netflix. Orduan, badator suposatzen da hurrengo urtean film hori, ala ere nik badaukat 6garren denboraldia baino lehen esango nuke, pasazitzaidan argitaratu baino lehen batzuten, albistetan atera zen, Helen McRory aktoresa hil zela. Nik kariño berezia nion Harry Potterretik zetorrelako, baina baita ere Peaky Blindersen zuen paper garrantzitsuagatik zoragarria zen izebaren paper hori, eta bazen hasiera batean bai jarraitzaile etzekitela nola emango zuten aditzera, batean pertsonaia hori etzegoela, eta zuzenean haren hiletarekin hasi zen denboraldia, eta zoragarria da kapitulo hori, baina benetan tristea ere. Eta nire gomendioa luzea da Peaky Blinders ikusteko, baina nik uste dut benetan engantzatzeko modukoa dela. Zergatik uste duzu dagoela ikuslegoaren artean hainbesteko arrakala? Hau da, telesail hau gora ipatu duten gehiengoak, telesail honetaz hitz egiten ikusi ditudan gehiengoa, inauterietan telesail honetaz mozorrotuta ikusi dudan gehiengoa, gizon kuadria dira. Gizonen indarra agertzen delako hemen, ikuste. Eta protagonista bait, ez dut ikusi telesaia, baina... Testosteronikoa da, zentzu batean. Bada. Ze ikusi dut, azkeneko urtean, gizon gazteak ez ditut ikusi hain txoratuta beste... Narkosekin antzeko zerbait gertatzen zen? Baina agian narkosekin... Peaky Blindersekin gehiago iruditu zait. Bai. Antzeko dinamikatan da biltza. Bai. Oso noski da dela testosterin... nola izan dezu itza? Testosteronikoa. Testosteroniko. Ze demo guztian, borroka dago, droga dago, apostuak, eta gizon bat, erasoak, eta dena da gizonak. Bai. Egia da, gizon horrek izugarrizko beldurra diola, emakume bati, Eta da bere izebari. Da bere izebak esaten badio onaino, da onaino. Baina egia da, bestela ere, dauden emakumeak 3 edo 4 dutela protagonista paper hori. Ez trailerran ez dut bat bera ere ikusi. Ez da gertzen izeba ere ez? Ez zait iruditu. Agian lehenengo denboralian egia da izebak ez duela paper hain garrantzitsua, baina gerora hasten da Poliren papera izugarria izaten, momentu batzuetan
jaken uzten du Tommy Shelby, bere semea dela eta hortxe agertu da, momentu batez, segundu bat izan da. Oso interesgarri iruditzen zait. Beste estetika batzuk, hola gangster pelikuletan orokorrean beti izan ditugu oso estetika estatu batuarrak, eta hemen badago olako estetika britaniar bat, ez? Bueno, pixkat argazki zuzendaritzara edo joan da badago beste rollo bat oso interesgarria. Igual, telesail britaniarrek azken urte hauetan hartu dute pixu hori, baina gehiago historikoak diren telesailetan esango nuke, ez? The Crown edo horrelako lanetan, baina hola, gangster telesail edo gangster fikzio britaniarrak ez da egiten beste toki izan duen, eta interesgarria iruditzen zait dagoen estetika hori ere. Nik esan behar dut ikusten un bakoitzean agertzen zirela planoak esaten nuna nik ondoko binoan. A ber, ze polita dago, zenbat denbora pasa dute hau hain ondo egiten dago, izugarrezko diru inbertsioa hemen, eta ikusgarria da benetan. Bai, batez ere irudialdetik deigarria da. Hori bai, badakit askok nahi izaten duzuela jatorrizko hizkuntzan ikusi. Bueno, ulertzen saiatzea ere batzuetan kosta egiten da. Birminghameko ingles itxian hitz egiten dute momentu batzuetan, eta zaila izaten da. I'm looking for Thomas Shelby. Never heard of him. Boom. Nun ikus daiteke Peaky Blinders? Netflixen ikusgai daude. Netflixen ikusgai dagoen telesail sorta. Hau ere bada, orain hasi eta urte pare baterako Lasai ikusteko, Juego de Tronos bezala poliki. Lo hartu horretik eta... Horrela nabil, gero telesailak atzera eta aurrera galdutakoa berreskuratu nahien. Tira, 2 minutu goizeko 11:00 uste dute tartetxe egingo dugula segituan azken orduari heltzeko. Imanol González Gurrutxaga, eskerrik asko, datorren astelehen arte. Eta guke aurrera egingo dugu esan da bezala, hementxe naiz irratian segituan azken ordukoari heltzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan, eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin, eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, 2 behatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan.
Eguerdiko 11 izateko segundu gutxi falta ditugun honetan, segituan egingo dugu paso azken ordukoaren bila, hementxe naiz irratian. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 81.5. Donostialdea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizeko 11:00 bat, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankide antxe dugu. Itxaso, egunon? Egunon, bai, ona azken loduak eman duena. Hauteskundeen biharamuneko balorazioa dagokienez, EAJtik Itxaso Atutxa Bizkaiko buruak hitz egin du gaur goizean Radio Euskadin, bertan adierazi duenez, alderdiaren zati bat etxean gelditu da, baina lasai daude, izan ere harena buruz abstentzio propioa izan da hori, alegia hautesleriaren botoa ez da leku aldatu, eta presentzia bermatua dute Europan. Bestalde, gaur goizean Arnaldo Otegi izan dugu Naiz irratiko uinetan, Ipar Euskal Herriko emaitzez aritu da, besteak beste, eta garbi adierazi du Lapurdiko, Nafarroa Bereko eta Zuberoako jendea ez dela faxismoarekin lerratu. Emmanuel Macronen gobernuak gerraren alde eginiko abanguardia lana eta immigrazioaren aferak sortzen duen kezka daude emaitza horien atzean azaldu duenez. Edonola ere, ziklo aldaketaren ideia nabarmendu du. Hauteskundekin amaitzeko guztira 8 Euskal Herritarrek izango dute eserleku Europan, hain zuzen PSOEko 4 eurodiputatu izango dira, PPko 2, EH Bilduko ordezkari bat eta EAJko beste bat. Eta Donostian arbitro bati labanaz eraso egin diote futbito partidu amateur baten ostean. Ertzaintzak ustezko erasotzailea identifikatu du dagoeneko, baina oraingoz ez du atxilotu. Ikerketa zabaldu duaren kontra lesio delituak egotzita. Amaitzeko nazioartean Gazaragoaz ospitaleak gainezka daude Israelgo armadak Nuseirateko errefuxiatu gunean egindako sarraskiaren ostean. Uneotan 270 gora dira hildakoak gutxienez, hoietako asko haurrak eta 100 gehiago berriz zaurituak. Besterik ez oraingoz, 12etan itzuriko gara gaurkotasunarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Itxaso Leon lankidea agurtu eta bagoaz aurrera hementxe bigarren kafean. Eta plazer baduzu, borren gorduar elkarrekin igaroko dugu hementxe zuekin, izirratian. Keep calm and bigarren kafea. Urtero udara heltzen denean, bakoitza bere oporraldia kantolatzen hasten da. Lagunekin kanpin batera joango dela, bikotearekin norabait, familiarekin eskapada txikiren bat egingo duela, udalekuetan izena eman duela, edo atzegirekin batera, Jolarte programan parte hartuko duela. Urteak dira, atzegi elkarteak desgaitasun intelektuala duten pertsonen alde lana egiten duela. Zehazki 64 urte. Helburutzat dute desgaitasuna duten pertsonen bizikalitatea hobetzea, baita haien familiarena ere, topagune bat eskainiz eta ingurune lagunkoi bat sustatuz. Bizikalitatea hobetzeko asmotan oporraldiak ere antolatzen dituzte. Taldeka
eta udara honetan egonaldiak prest dituzte dagoeneko. Elkartearen lanaren berri eta oporraldien inguruan hitz egitera etorri da gaur gurera Marta Esnaola Lakuntza, atzegiko hasialdiko teknikaria. Egunon, Marta. Egunon. Bueno, esan dugu badirela 74 urte atzegi lanean hasi zenetik, oraindik ere elkarteak aurrera jarraitzak esan nahiko du bide honetik zoaztela, ez da? Bueno, bai, elkarteak aurrera jarraitzeak hori esan nahi du, eta aldiberen gure lanak gero eta gauza gehiago eskatzeak, eta guk beti pauso berrik emateak baita. Esan nahi du gauza batzutan aurrea indeula, eta guain beste behar batzuk sortu diela, edo beste gai batzutan kokatu behar deula gure indarra. Hasieratik onera aipatu dituzu hoi aldaketa batzuk egon direla, zein izan dira agian aldaketa nagusienak edo zein behar nagusienak? Nik uste oso nabarmena dela, adibidez, lan mundun oain asko aukera gehiago dituzte, bai, behaien beharrakin lotuta, behaien beharrak kontun hartze dien lan batzuk iteko, aukera daukatelako, eta beste batzutan, bare baita, ingurune arruntetan, lan mundun modu inklusibo baten sartzeko aukera daukatelako. Eskola datzeko garaiene baita, pauso batzuk eman dio, haindikan asko gehiago eman behar die, baina, pixkanaka hortxe goaz. Eta, desgaitasun intelektuala duten pertsonei laguntzeko egiten duzu lan guzti hau, baina programa ezberdinetan banatzen duzu ez duen lana, ez da? Bai, hoi da. Atzegin dago familia zerbitzua alde batetik, familiak behar duten laguntza jasotze due, pixkan lan mundun eskola garaien eta behar duten laguntza emate zaie, beste alde batetik etxe bizitza zerbitzua dago, behaien familietatik bizi nahi duen pertsonak edo beharra duten pertsonai laguntza hori emateko, eta, nik lan egiten duten zerbitzua da aisialdi zerbitzua. Askotan aisialdia ez da behaiek daukaten eskubide bat bezala ikusten, baina guk uste dugu eskubide badala denek aisialdia eukitzea, eta hortan lanen gabiltza. Aisialdian sartuko gara pixkatxo bat aurrerago, baina bai galdetu nahi nizuna, aipatu duzu etxe bizitza zerbitzua ere baduzuela, zertan datza zerbitzu horrek? Zer eskaintzen zaie bertan parte hartzen dutenei? Etxe bizitza zerbitzun atzegiko hainbat bazkideek itegu lana, bizi die barkatu, baino bizitzeko bakoitzak dauzka behar batzuk edo laguntza batzuk behar ditu, eta etxe bizitza zerbitzun etxe bizitza bakoitzen daude langile batzuk, bertan bizi den pertsonan beharran arabera, behar hori ematen dietenak. Behaiek modu independienteko batez edo familia gabe edo bizitzeko aukera bat, baino aldi beren behar duten laguntza horrekin. Beraz, badute haien independentzia, naiz eta laguntza behar dutenetan bakoitzan arabera, batzuk independentzia gehiago behar nahi due eta behar due eta beste batzuk, laguntza gehiago behar due. Piskatoa. Aipatu zure lana aisialdian datzala batez ere, ze aisialdi programa dituzue baduzue, herrietan kokatutako aisialdea ez da? Bai, aisialdin barrun hainbat eskaintza dauzkau. Jende gehiena parte hartzen duna, hola biztosona egiteana egia da udako porraldik diela, jende asko parte hartzen dulako denbora berdinen, baina nik uste arrakastatxuna eta behar gehiena dauna izateala txolarte programa. Hoi da, asteburutan dauzkaun lagun kuadriak herri ezberdinetan, eta azkenen behaien arten planak iteko, lagunak eukitzeko, eta asteburutan ere gui gustatzen zaigun bezala aisialdi eukitzeko. Horietan voluntario talde bateotea, ekintza guzti horiek posible izateko, eta pixkat taldea dinamizatzeko, eta behar dituzten laguntzak emateko. Gertatuko dira ere, agian programa horren bidez hasi kuadrillatxoak sortzen eta voluntarioekin edo voluntarsekin haiekin atera, baina gerora ere haiek bakarrik ere geldituko dira, ez da?
Bueno, segun, batzuk horrekin talde bakoitzan autonomian arabera, pertsona bakoitzan arabera, egia da batzuk txolarte programan parte hartzen due, laguna dauzkate, oporreta batean juteie, programa martxan ez da honen aparte gelditzeie planak iteko, eta oso ondo. Beste batzuk, hoi daukaten bitarten oso ondo, eta hortik kanpoa, bai daude bakarrik, eta bai eskatze du zerbait gehiago. Eta ze adinetako jendea biltzen duzu horrelako aisialdi programa batean? Aisialdi programan, ia ekintza guztik 16 urtetik gora kontzatite iteu. 16 urte inguru ikuste dudala garai bat nahiko txarra, ze igual ordu arte eskolako lagunekin edo pixkat babestuko jundie, baina, hor ikustea gaztek, igual gauen ateatzen hasteie, eta gure bazkidek ez daukate gaitasun hori, edo pixkat aurreago unibertsitatea jutei eta herrin bakarri gelditzeie, eta hor nabaritzea gehiago arazoi. Lehenagore bai egia da, igual gurasokin, gurason lagunan seme alabakin, edo gehiago babestu goteiela, baino adin hortatik aurrea ikustea behar gehiena. Alare dauzkau pare bat talde, gaztetxo gontzat zuzenduta. Eta aipatu duzu ez, arrakasta handiena izaten dutenak oporraldiak direla, orain dena prest duzue, aurtengo oporraldiak nolakoak izango dira? Bueno, beti bezala, jendetxu, aurten 40 bat talde jungo dio oporreta, 370 pertsona inguru, abuztun, 4 txandatan banatuta. Bakoitzak astebeteko egonaldia ingo, eta, taldean arabera destino desberdin eta joazte. Gazten arten gehien bat arrakastatxunak izateie Salou, Cambrils, Lloret de Mar bai antolatu deuz, han juerga pixkatiteko aukera daukatelako, urrutigo juteko, eta behar gehiena dauzkatenak, igual nahiago dute autobusen denbora asko ez pasa, eta isla jongo die batzuk, Iruñare bai, Jakare bai, da hortxe biliko geha. Eta hau guztian bertan laguntzeko ere bolondresak izaten dituzu ez da? Bai, hori da. 100 bat voluntarioak parte hartzen duen udaran gukin, eta egia esan, jende asko muitzea, baina ere bai daukagun voluntario taldea oso ona da jendea bi aldiz zongoala oporreta, beste batzuk igual aurreko urteko esperientzia eta gero, talde igualak enfutea eskatu dugue, eta badaude voluntario batzuk bai urte guztian txolarten ondienak, eta hoain eskatu digutenak, behaien txolarteko taldeakin oporrak ere pasan nahi dituztela. Eta nola banatzen da lana bertan esan duzu 300 eta piko pertsona joango direla, zenbat bolondres behar dira horrelako taldeak? Guk 100 bat inguru kalkulatze dugu, baina taldean arabera da. Guk parte hartzaile guztik apuntatuta gero taldeetan banatzaiteu, beharran arabera, 8-12 bitarteko taldek izateie, kuadrillatxo batzuk, eta 2-3 voluntariokin juteie. Taldean beharran arabera. Talde batzutan, igual ez da gauza hundikin behar, taldeakin planak antolatu, pixkat botea kudeatu, eta behaiekin egotea besteik ez da. Beste batzutean, igual dutxan lagundu hartzaile, edo medikazioa hartzen, taldean araberako lana izatea, eta guk taldekiteko ordune bai kontu neukitze dugu. Pixkat perfila, eta gero zenbat jenden beharra izango duen, talde hoi ondo egon dadin. Eta, dagoeneko uda honetarako dena prest duzue, bolondresik oraindik onartzen duzue, nola dago dena? Bolondresak beti ongi etorrik hartu egin. Jende asko animatu da, eta talde asko ja voluntarioekin dauzkau, baino oraindik jende bila gabiltza. Eta egia esan, gogoa daukan edo zein, ongi etorria izango da. Gu beti saiatzea norbait berria etortzean momentun esperientzia daukan voluntario batekin sartzen talde baten, behaien lana erresagoa izan dadin,
baina guk beti animatu dugu jendea, oso esperientzia ona izatea, intensoa izatea, kaso askotan, baina oso ona, eta jendea oso pozik bueltatzea normalen oporretatik. Eta bertan parte hartu nahi baldin badu hemen entzule dabilen norbaitek, zer baldintza bete behar dira voluntario joateko? Gogoa eukitzea da baldintza. Voluntarioa da, beraz, edozein da ongi etorria. Egia da, askotan, gure taldek ikusita, jendeak asko pentsatzeu, 20 urte inguruko jendea bakarrik animatzea dela, baina, keba. Dago jendea ikasten nahi dela, o da jendea igual jubilatu ala eta animatu iteala, edo porra asko dauzkala eta gaztetxo bat, ondo, adin guztitako jendea dago, gizarte lanakin eta zerikusia daukan zerbait ikasteuna, baina bai dago jendea igual ingenieroa dela, eta zerbait desberdin eta pixka laguntzeko animatzeala. Eta edozeinek daukaitea. Gogoa balin badauka, eta ondo ilusiokin balin badijoa, gu laguntzeko gaude eta ongi etorria izangoa. Beraz, Marta, edozein entzule gonbidatuko dugu bertan parte hartzera gogoreik baldin badu behintzat, eta eskerrik asko zuri atzegiren lana ona ekartzeagatik, lan handia egiten duzu eta espero dugu behintzat oporraldi hauenetako voluntario guztiak beteko dituzuela. Mila eskertzuei. Eskerrik asko Marta Esnaolari, bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean, eta izango dugu Martarekin ere etorkizunean ziur gehiagotan aritzeko aukera. Goizeko 10:17 minututara doa, oraindik 11:16, eta guk bidaia laizter Egipto aldera edo egin behar duguna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kondairak dio, Kleopatrak, Egiptoko faraoi ospetsuak esan zuela, inongo gizonek ez du nere hilobia aurkituko edo nere hilobia ez du gizon batek topatuko, horrelako zerbait. Zaila da ziurtasunez jakitea duela 2000 urte baino gehiago esandako zerbait nola izan zen. Hala ere, kontua da, urte guzti hauetan profezia hori bete egin dela. Bere hilobia ez duela inork topatu. Baina badirudi hori aldatzera doala. Milaka urte, milaka kilometro eta 2 emakume parez pare. Kathleen Martinez eta Kleopatra. Duela aste batzuk, Kathleen Martinezek bere ikerketen berri eman du. 2005etik darama faraoiaren hilobearen bila eta antza denez misterioa argitzear da. Baina testuinguru pixka bat. Martinez ez da faraoia, erregina ez da dukesa ere, baina bere bizitza zinez liluragarria da. Dominikar Errepublikan jaioa eta hazia, bere familiaren liburutegia Karibeko liburu bilduma pribaturik handiena zela esaten dute. Beraz, bai noski, errazagoa da horrela historian interesa adieraztea. Eskolan nota onak, pianoan, xakean, igeriketan eta arte martzialetan trebatu zen, herrialdeko intelektual gorenak bere etxean eztabaidatzen entzun zituen, zuzenbide fakultatean 19 urterekin graduatu zen, eta azkenean bere enpresa juridikoa eraiki zuen. Geroago,
finantzetako masterra egin zuen eta ondoren arkeologikoa. Ordutik, obsesio bat du. Kleopatra. Eta badu, antzekotasunik berarekin. Kleopatra 18 urterekin izendatu zuten erregina. 9 hizkuntza hitz egiten omen zituen, politika, ekonomia eta matematika ikasi zituen. 21 urterekin, Sinaiko basamortuan zegoen armada bat altxatzen eta tronura itzultzeko prestatzen. Bere maniobra bikainei esker, aliantza pertsonal eta estrategikoak lortu zituen Cesar eta Antoniorekin, historiaren norabidea aldatuz. Kleopatra jakintxu batzen, filosofa bat. Horregatik agian, bere ioiaren desagerpena arkeologiaren misterio handienetako bada. Batzuentzat, Alexandrian lurperatu zuten. Han jaio eta gobernatu zuen bere errege jauregitik Kleopatrak. Hala ere beste batzuk iradokitzen dute bere hilobia aipatutako lekutik 50 kilometro ingurura egon daitekeela. Taposiris Magnako tenplu zaharrean, Niloaren deltan. Kontua da, Kleopatrak bere handitasunean erabaki zuela bere arbasoekin hilobiratu ordez, berarentzat soilik eraikitako leku batean deskantsatu nahi zuela betirako. Aizu merezi zuen, Kleopatrak horrelako zerbait. Hori teorietako bat da. Beste teoria batek dio, Marko Antoniorekin batera egon nahi zuela. Bestengatik aparte, hau da, Kleopatra eta Marko Antonio elkarrekin, baino mundua alde batera utzita eta beraiek bi bakarrik hilobiratuta, bestengatik zenbat kilometrotara, da, oso erromantikoa. Baina badago hirugarren teoria bat. Bai, hasieran aipatu dugunarekin zerikusia duena. Kleopatrak ez zuela nahi gizon batek bere gorpua aurkitzea. Ez zuelako nahi inork bere gorputzari erabilera desegokirik ematea nahi. Ulertzen zait zer esan nahi dudan honekin? Bai. Vale, oso ondo. Ze hau badak kezka bat, gerora ere historian zehar errepikatu dena adibidez Marilyn Monroerekin, badago kondaira bat esaten duena Marilyn Monroe hiltzenean, bere gorpua 6 orduz desagertu egintzela forentxearen bulegotik, eta teoriek diote ez, bere gorpuarekin, eraso sexualak egin zituztela hainbat gizonek, Kleopatrak antza denez, eta guztia antza denez, ze ari gara, duela 2000 urteko kontuei bueltak ematen, Kleopatrak antza denez esan zuen, ez zuela nahi bere hilobia gizonek aurkitzea, ze beldur hori bazoen gizon batek nire gorpua aurkitu ezkero, zer egingo ote du. Beraz, dagoen lekuan dagoela ere, nik uste dut, Kleopatra poztuko zela, jakitean, bere hilobia topatzear dagoen arkeologoa emakumea dela. Eta Kathleen Martinez izena duela, eta beste begirune bat izango duela ziurrenik, bere gorpuzkiekin. Santo Domingoko Unibertsitateak Alexandriako mendebaldean dagoen Taposiris Magna hiri zaharrean, Osirisi eta Isisi eskainitako tenplu baten azpian egindako indusketa arkeologikoen azken kanpainan, Kathleen Martinez, arkeologo dominikarrak zuzendutako taldeak, arkaitzean induskatutako pasabide bat aurkitu du. 13 bat metroko sakoneran. Antza denez, iraganean ura garraiatzeko balia izan zuen tunelak 1305 metroko luzeera eta 2 metroko altuera du. Hau da, ez dute Kleopatra aurkitu, baina bai pistatxoren bat, ze honek zerbait esan nahi du. Taposiris Magnaren esanahia Osirisen hilobia da. Eta Ptolomeo bigarrena, Filadelfo Ptolemaiko dinastiako bigarren faraoiak sortu omen zuen 280 eta 270 Kristo aurretik, 280 eta 270 urteen artean. Kathleen Martinezek 13 urte daramatza, Egiptoko azken erregina Ptolemeikoaren hilobi galduaren bila.
Kleopatra eta bere maitalea, esan bezala Marko Antonio, general erromatarra, tenplutik oso gertu dago nekropoli batean lurperatuak izan zitezkeela uste baitu. Izan ere, Taposiris Magnak aurkikuntza ugari Magnan aurkikuntza ugari egin ditu Katlinek orain arte. Adibidez, duela 2 urte edo pasaren urtean, ez dakit osongi, aztarnategi horretan bertan, Greko erromatar garaiko 16 momia aurkitu zituen Katlin Martinezek. Hala eta guztiz ere, Taposiris Magnako indusketetan zailtasunak izan dira. Ze Kristo aurreko 320 urtearen bueltan, 20 lurrikara baino gehiago Egiptoko kostaldea astindu zuten. Eta ondorioz, Taposirisen tenploaren zati bat erori eta itsaspean ondoratu zen. Egiptoko Ptolomeok gobernatzen zuten garaian, Alexandro Handiaren general nagusietako bat zen Ptolomeomen ondorengo gobernuaren dinastian, hori dena, garai hartako dinastia horitako dena, urrazpian omen dago. Indusketan zehar horregatik Martinezen taldeak jakin zuen tunelaren, aurkitu duten tunelaren zati bat Mediterraneoko uretan murgilduta dagoela. Eta santutegiaren zimenduen zati bat ere, bertan dagoela urazpian, eta orain bertan ari dira lanean, zati hauek argitara ateratzeko. Era berean, duela gutxi arkeologoek zeramikazko hainbat ontzi eta tinda aurkitu dituzte, kareharrizko bloke angelu zuzen batez gain. Beraz, ez dakigu gertu, Katlinek dion bezain gertu dagoen Kleopatra aurkitzetik, baino gauza asko topatu ditu dagoeneko eta tunel hau eta urrazpian dagoen bide hau izan daiteke falta zen puzlea osatu eta Kleopatra aurkitzeko. Egia esan ez dakigu hori gertatuko den, ez dakigu benetan Kleopatra han dagoen ala ez, baina historia polita iruditu zaigu, ze benetan Kleopatrak noizbait esan bazuen ez zuela nahi gizon batek bere hilobia aurkitzea, topa dezala emakume batek. Amaikak eta 29 minutu, 5 segundu barru. Bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz.
azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz Irratian. Gure sonoa. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxegi zela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, bueno, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez egin dit, bai, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit animaleko kuraia olako proiektu potolo bati lontzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza, etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat, eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sufritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sufritzea, eta dirua egitea sufritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazera. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz Irratia. Ez dizut inoiz esan, nolakoa naizen ilunpetan, nor gorroto izan dudan. Nola itotzen naizen, nire kontra bezanetan. Isiltasunetan. Azken txampan murgiltzen ari gara, gaurko bigarren kafearen 789 honetan. Egia esan zenbaki polita da 789. Ez? Bada hor... gertu, borobildasunetik gertu, baino araberean urrun. Nola gertu eta urrun? Bai. Edo gertu da urrun, ino. Bai, baino... Bai, 800etik gertu, baino araberean estetika zenbakiarena. Eta bat ere borobila, horregatik diot urrun. 800 da oso zenbaki borobila. 7 da oso zenbaki bakoitia. Tani bakoitia gasko guzatzen zaizkit. Baina 9 zenbakia oso borobila da. Bai?
Ez. Forman, bai. Desperitxusia zazpibehatzi bati. Bai? Desperitxusia. Niretzat bai. Ni asko usa ezait. Azpi behatzi, ematen dit, baiztakit, bai, zerbait ikusten diot. Badakizuen ni beti letrakin zenbakiekin baino asko zabeto. Naizela, así que... Josune Belez de Mendizabal, egunon, zuri zer iruditzen zaizu 789? Ba, ez dakit, osea, zoratu nauzue, oraintxe bertan erreflexio honekin. Ni ere letren aldekoa naiz, nire oso gustokoak dira, zazpi zenbakia da oso gustokoa, eta ez dakit esan duzun honetan, zazpia dagoenik. Bai, Edo ez- zazpi, bederatzi. Ba, orduan bai, gustatzen zait. Eske, kostatzen zait niri visualizatzea zenbakiak, gertatzen zaizue hori? Bale, baina, zu pentsatu, Ikustea. Josune zure pantailatxoaren, gu ikusten gaituzun pantailatxoaren gainean, Jartzen duen. ez aldu jartzen bigarren kafea zazpi bederatzi. Zer? Nun jartzen du? Bai, egia da, ostras. Ia kurtsosoa zuekin eta orain konturatu nahi, zazpi batziatzi. Bai, niri gustatzen zait, ala listo, benetan, Ez da zelen kontua, olakoa naiz. Ze ona. Bueno, hasi gara txiribueltatzen Josune Belez de Mendizabal, berak gu txiribueltan jarri aurretik. Baina, hemen txiribuelta berez, Josune gidatzen du. Beraz, zuk txiribuelta gaitzazu, Josune. Vale. Venga. Ze polita. Bueno, pues, nondik hasi, pixkat, orain iluntasunean edo gai ez oso xamur batean sartuko naiz, suizidioaren inguruan arituko naiz, bai? Zergatik, Gasteizen seminario bat, mintegi bat egingo dutelako, aste honetan, eta azken aldian, Gasteizen izan dira kasu batzuk, badakizue prentxan eta komunikabideetan ez dala aipatzen, ez? Edo behintzat nik ikasi nuenean kazetaritza, nolabait, etzen komenigarria, esatea norbaitek bere buruaz beste egin duela, ez? Zergatik, horrela esan ziguten, ez dago Juri, zu gogoratzen duzu? Nik ikasi nuenean ere, hain zuzen ere, gainera uste dut Donostiako ospitaleko psikiatria arloko profesional bat, etorri zitzaigula gaiaren inguruan hitz egitera, eta nik ikasi nuenean 2016an amaitu nuen karrera, beraz, duela ez hainbeste, orduan ere esaten ziguten ez, askotan entzun dugu, efekto llamada edo egiten duela, eta hasiera batean, guk ikasi genuena zen, etzela, berez buruaz beste egiten zuen jendea, etzela albistea. Bai, hala da, beitu, nik amaitu nuen, oren ez dut goratzen, 85ean igual, amaituko, ez. Ez dakit noiz amaitu nuen karrera, baina desente urte lehenago, eta gauza bera, azalpen bera. Gaur egun egia esan, ez dakit oraindikan hori mantentzen den, ez nahi dut, bai egia dela, ez duzula irakurtzen titular moduan, ez dakit pertsona batek bere buruaz beste egin duenik. Hori ez da irakurtzen, ez? Baizik eta istripu edo dena delakoa, edo albiste txar bat moduan, baina holan esplizituki ez da esaten. Egia da, dekalogo bat egin zuela Papageno elkarteak En mis zapatos proiektua aurkeztu zuten, eta dekalogo bat egin zuten, nola edabideetan nola hitz egin, honen inguruan, eta dekalogoan bertan ere aipatzen dira gauza batzuk, ez? Suizidio saiakera bat ez dela albistea adibidez, ez dela albistea pertsona anonimoen suizidioa, badela albistea, interes publikoa duenean, pertsonaia famatuak direnean, tematika sozial bat dagoenean, edo ondorio publikoak dituen suizidio bat izan denean. Beraz, ez dakit Josune, honen inguruan ere iritzi asko daude, badakit familia asko kaldiz esaten dutela, hori iruditzen zaiela baldatzeko modukoa, eta bai kontatu beharrekoa. Bai, hala pentsatzen dut nik ere bai, pixkat, inguruan gertatzen denean, tabu bate moduan erabiltzen delako, nik uler dezaket izenik eta ez esatea, eta familiak ere nahi ez izatea, baina nolabait ere ikustarazten du hemen arazoa daola. Eta arazo hori akaso gizarte osoarena dela, ez? Zerbait gaizki dagoela, edo osasun mentalari begira jarri behar garela.
zerk eragiten duen, nondik datorren, eta hori guztia. Orduan, beitu, hemen Asafez izeneko elkartea dago, Araban, hauek dira, osasun mentala lantzen duten, edo pertsona batzuk osasun mentalan arazoak dituztenak, eta euren senideak, Arabalko elkarte hau Asafez, duela ja urte desente sortu zuten, eta aurten, 6. antolatu dute mintegi hau, esaten izuen hau, suizidioaren prebentzioa lantzeko. Orduan, azkenengo 5 urte hauetan hori egon dira lantzen, eta ekainaren 14an, hemen Gasteizen, Europa Jauregian, egingo dute mintegi hori. Ze izen jarri diote? Bueno, suizidioari begirada bat praktikatik jarri diote, bai? Hemen nahi duen edonork parte har dezake, parte hartzaile izan daiteke nora eta mintegi horretara, Europa Jauregira ekainaren 14an, joanez. 2 psikologo eta kazetari bat, arituko dira jardunaldietan, hitzaldi hauek ematen, eta 3 hitzaldi, egongo dira guztira, lehen hitzaldian jokabide suizidan esku hartzea landuko dute, kasu praktikoen bidez. Bigarrenean, praktika profesionalen jokabidea ere ikusiko dute edo aztertuko dute, eta 3. La Niña Amarilla izeneko proiektua, nik ez duena ezagutzen, baina aukera egongo da ezagutzeko aurkeztuko dutelako esan bezala ekainaren 14an, azalduko dute bertan, mintegi honetan, eta hemen, La Niña Amarilla proiektua aztertuko dute, eta proiektu honek ze dauka edo, komunikazio arduratsua horrela aipatzen dute, prebentzioa izan daitekela gaiaren bueltan, ezta? Orduan, iruditzen zait nahiko interesgarria, ze esan bezala, hemen gure inguruan edo Gasteiz txikia da, eta azkenean beti, entzun dut, ikusi dut, hori ez da izan, hori baizik eta bestea, holako gauzak, llegatu zaizkigu hilabete hauetan, tamalez, eta aipatzea, osasunaren munduko erakundeak esaten duenagatik, suizidioa da lehentasunezko gai bat, ez? Eta askotan horixe bera saiestu egiten dena. Eta orduan nola jokatu, nola egin komunikazio arduratsu hori, nola lagundu bebai? Eta datu batzuk ere aipatuko ditut, hemen alea aldizkarian jasotzen dutenaren arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 174 pertsonak egin zuten bere buruaz beste 2022an. Pertsona batek 2 egunean behin. Datua gogorra da, ezta? Orduan, holaxe, iruditu zaidala nahiko interesgarria eta, prebentzioa lantzeko, suizidioan prebentzioa lantzeko mintegi hau, eta horregatik ere, ekarri dut gaur txiri buelta honetara, nahi duenak, zita egin dezan, ekainaren 14a, hori da ostirala, eta izena eman behar da aldez aurretik, Europa Jauregi horretan parte hartu nahi duenak, asafes.org webgunean informazio guztia eta izena emateko aukera bebai. Nik dekalogo irakurriko dizuet, ze agian badago hemen kazetaritza ikasten ari den norbait, edo komunikazioa. Da kazetari garenok eta dekalogoa nahiko buruan ez dugunok ere ez. Begira. Hau ez da, nola esaten da, harrian idatzitako zerbait, dekalogo hau ez da mundu mailan horrela onartutako zerbait, hau hainbat elkartu dira, eta hau atera dute, baina nik uste dut bat egiteko modukoa dela. Dekalogoaren lehenengo puntua da, ez detaile gehiagirik ematea aukeratutako leku eta moduari, ez da? Ez hitz egitea, azkarra izan dela, eriotza edo erreixa edo minik gabea edo unean hil dela pertsona hori edo ez dela hil detaile horiek ekiditea. Bigarrena eta oso garrantzitsua da ez lotzea edo ez erlazionatzea suizidio bidezko eriotza arrazoi bakar batekin, adibidez, lanetik bota dute, edo pandemia, edo etxegabetzea, ze kondukta suizida multikausala eta poliedrikoa da. Eta adituek askotan esaten dute, ez? Ez dela, behia lanetik bota dute, eta despido horrek eragin du suizidioa, ez? Ziurrenik egongo zen,
beste arrazoiren batzuk, depresioa, osasun mentalarekiko ibilbide bat, bueno, egongo zen horrelako bide bat, beraz, simplista, ikuspegi simplista hori, hau da, elkartzearena suizidio bidezko eriotza arrazoi batekin, hori ere ekiditeko. Argazkirik noski, ez gorpuaren argazkirik ez argitaratzea, baina ez da ere, inguruari buruzko informazioa ematen duen argazkirik edo aukeratutako metodaren argazkirik, ez? Hau da, albiste bat idatzi behar balin baduzu, suizidio bidez hildako norbaitena, ez jarri zubi baten argazki bat, soka batzuen argazki bat, edo pastilla batzuen argazki bat, ze hori ere egiten da, eta hori ere, ekiden. Laugarrena, eta hori oso garrantzitsua, ez zabaldu, egongo balitz, suizidio nota. Ze hau askotan ikusten dugu, bereziki pertsona famatuak direnean, Amy Winehousek bere buruaz beste egin du, eta nota bat utzi zuen, eta notaren argazkia lortu du The Sun egunkariak, eta hementxe primizian, hemen nota, eta hemen zer idatzi zuen hil aurretik. Ez, hori ez zabaldu. Bosgarrena, bereziki tentu handi zibili pertsonaia publikoak direnean, ze hau denbora luzez eta urteetan albiste izaten jarrituko du, eta horregatik tentu handi zibili. 6. lehena aipatu duguna, suizidio saiakera bat ez da albiste bat. 7. beti laguntza baliabideak aipatu, albiste esaten duzunean. Izan daitekela esperantzaren telefonoa, 024 Espainian telefono hori, edo elkarte suizidioaren gaia lantzen duten, hainbat elkarteren, informazioa, webgunea, telefonoak. 8. gehitzea albisteari arrisku faktoreak zein diren, alerta seinaleak zein diren, eta gomendioak, pixka bat adi egoteko eta zer egiteko ikusten balin baduzu edo sentitzen balin baduzu zure inguruan norbaitek aurrerago intentzio edo suizidio asmorik duela. 9. datuak eta testu ingurua jartzerakoan iturri espezializatutakoak izateko eta testigantzak adituen testigantzak izateko errespetutik eta suizidioak eragindako pertsonen ahotatik. Eta 10. pentsatzea beti nork ikus dezakeen argitaratzera goazen albiste hau. Horrela lehentasunez jokatuko dugula ardura, rigorea, egia, etika eta batez ere empatian. Eta sentsazionalismoa pixka bat alde batera utzi eta empatiak gidatuko duela albiste hau idazteko unean. Beraz, hauek uste dute oso garrantzitsuak eta batzutan ahaztu egiten direnak. Goiuri, ze ondo ekarri duzula dekalogoa pixkat freskatzeko bai, ez? Segundu bat, Josune, uste dut zure konexioa estabilizatu beharrean gabiltzala, horre pixkat audioa dantzan zebilela, eta bitartean, gogoraraziko dizuegu, ez, eta helduko diogu, ez, dekalogo horre horrein segituan Josunerekin, baina asafesek antolatutako suizidioari begirada bat praktikatik mintegia antolatu dute ekainaren 14 eta haue asafes elkarteak antolatu du, hortxe Arabako osasun mentalaren elkarteak, edo osasun mentalaren zeniden elkarteak, beraz, adi jarraituko dugu ere urrengo egunetan, eta saiatuko gara asafeseko norbaitekin ere, mintegiaren inguruko informazio gehiago nolabait gurera ekartzen, baina Josunek azaldu digun bezalaxe, hortxe izango dugu, hortxe aipatu bezala, asafesko mintegi hau, mintegi garrantzitsu eta interesgarria Josunek ekarri diguna, eta uste Josuneren egonkortu zaigula konexioa, aipatzen ari zinen interesgarria, kazetari bezala beti ere dekalogo hori nolabait berreskuratzea. Bai, ala da, ez? Behitu, zenbateko tartea eta epe
urteen epea, ez? Pasaden igual goiurik ikasi zuenetik kazetaritza edo nin neuk ikasitakoa, eta hortxe genbiltzan pixkate suizidiaren inguruan nola eta zer, eta dekalogo horrek gauza esente argitu izkigu, eta, bueno, esan bezala, ez da harrian idazteko zerbait, baina bueno, bai emate dizkigula irizpide batzuk, orientabide batzuk, eta batez ere jartzen zaitu pentsatzen, Ze hau kazeta izan askotan pasatzen da. Izenak jartzen direnean, esan duzu, bueno, pues igual zer da interes publikokoa izatea. Amy Winehouse, jartzen duzu, baina beste pertsona bat, bada importantea, ez da importantea, bueno, horre gatazka asko gondira, eta bulegotan gauza asko eztabaidatu ditugu, kazetariok, ez? Iruditzen zaitu guztion artean, beraz, bai, ze pribatasun hori ere bai errespetatzea, edo dolua, edo, bueno, dena helakoa. Baina, orain jarriko gara zeruari begira, ez zenbakiari begira, 7 bale, ja aurkitu non dagoen, baina zeruari begira jarriko gara, eta, bueno, hau ere ez da katalogatzeko, ez da adjetiboa jartzearren ez txarra ez ona, hori erlatiboa delako, baina egia da, maiatzetik ona, udaberri nahasia izan dugula, eguraldiari dagokionez, ez da? Ura ekarriko dizuet orain gogora, ura eta dutxa. Zer ikusirik daukate bi hoiek, urak eta dutxak. Bueno, argi dago gaur jarri zuet, erraz. Vale. Kontua da, hemen Gasteizen, Ingurumenaren eguna dela eta ustuta aurreko astean izan zela, ekainaren 5 edo 6, bulebar hori makro zentro komertzial horretan erakusketa bat egin dutela uraren inguruan. Nola erabili modu egokian, ingurumenarekiko errespetua, ura debalde ez gastatzea nola egin, ze ur gehiegi gastatzeak ere edo erabiltzeak ondorioak dituelako, eta bueno, tailerrak eta eskulanak ere antolatu dituzte umeentzat, erakusketa hau ere badago guztion begietan, bertatik pasatzen baldin bagara, eta uraren kontsumo eta erabilpen egokia eta konstantea egitea nola. Eta pixkatolan atentzia egin didana izan da, zuek neurtzen duzue denbora dutxatzen zaetenean? Bai. Baina neurtzen duzu goiuri holan kronometro batekin, klak, edo neurtzen duzu modu pertzeptibo batean? Abestiekin. Benetan? Bai, nik... Zabesti jarriko zenuke dutxan adidez goiuri? Playlist badaukat. Bai. Bai. Adibidea jarri guzu, playlisteko abesti bat. Ez dakit, orain, gaur goizan dutxatu nahi zenean, adibidez, tope abesten nahitu naiz Olatz Salvadoren basan abestia, hori, topera, gaina bizilagunak uste dut esnatu ditu dara. Bai, ni dutxatzen naiz musikarekin. Egia esan, bakarrik bizi naiz, eta bakarrik bizi naizen horretan, isiltasun asko dago denbora guztian nire etxean, ni isilik nagoenean, bueno, zorionez ez dago beste ahotsik suertez etxe barruan. Eta orduan, egia da, batzuetan gauzak egiteko, ezagitarriko egiteko edo maila jasotzerakoan edo, musika jartzen dudala, eta hor dagoela musika jarrita. Eta dutxatzen nahi zenean, baita ere eta horrela, kontrolatzen dut zenbat denbora daramadan dutxan. Zenik aitortu behar dizet, egon nitzakela ordu bete. Urberoaren azpian gustora egoten naizelako, baina kontrolatu egin behar da, zenbat denbora egoten zaren, zenbat litro gastatzen dituzen, eta orduan nik hartzen ditut abestiak, eta esaten dut, ama, 3. abestia amaitzear da, ja, kanpora, edo... Basanek irauten ditu 3 minutu. Claro, nik baita ez da berdina, aurrekoan jarri nun Monsieur Lecrepen MLC dara 7 minutuko abesti bat, eta esan, honek ez dit balio oso ondo kalkulatzeko dutxa iraupena. Michael Kiwanukaren Cold Little Heart jartzen baduzu 9 minutu eta 57 segundu dirauten dituela, pentsa. Jo, bikain, nik esango izuet, behitu, aipatuko izkizuet hainbat abesti, EH distopikala, Chayanen Madre Tierra, batzuk nik ez ditut ezagutzen olan izenakin, Michael Jacksonen Her Song. Chayanen Madre Tierra ez dut ezagutzen? A ber, eski igual baina holan izenakin ez, abestu pixkat. No ez dut ezagutuko. Tambor de mi Madre Tierra, hori izango. Hori parandan nantzatu duela maoz.
Mitika. Vale, gero, de mode kuarteten baga biga iga, Mares igual que tú, Amaralek abesten duena, Creedence-en Have You Ever Seen the Rain, ze gehiago Gatiburen Euritan dantzan, Makakoren Mensajes del Agua, zergatik aipatzen dizkizu eta hauek, ez naiz inventatzen ari, gero ze gehiago, a ber, Salvadorren Heriotza, de mode kuartetek abestuta, ara, Oikutzako eza tristea. Ja. A ber, bueno, kontua da, zergatik kontatzen dizuet hau, ze erakusketa honetan, uraren kontsumoa nola egin eta nola eraman, kontsumo egoki batzuk eta, Gotas de Realidad izeneko Spotifyra baldin bazoazte, bertan dago zerrenda bat Gotas de Realidad izenarekin, ze hori da erakusketaren izena, realitate tantak, eta zer erabili dute? Kanta hauek, nolabait, zuk zeuk, nik adibidez egiten du pertzepziotik, ez dute holan begiratzen erlojua, baina bai konstienteki izaten duten gaiosune, atera zaitez, urberoaren azpitik, zen ere izugarri gustatzen zait, eta gongo nintzateke hor, orduan, kanta bakar bat, aipatu dizuedan, kanta bakar bat entzunda, hor, mugan, egon gineateke muga, edo nahikoa izango litzateke dutxa on bat hartzeko, 4-5 minutu, eta kanporatera. Beraz, zuk aipatutako kanta horiek goiuri gehi, Gotas de Realidad izeneko zerrenda horri egokituta, baina ez du balio batak bestean atzetik, ez, bakarra entzun da dutxatik fuera. Jasta. Eta hori da aholkatu dutena eta behitu, niri hori zitzaidan inoiz okurritu, baina ikusi dudanagatik, zuk praktikatzen duzu goiuri ze ona. Bai. Nik musikari gabe dutxatzeko komeriak. Bakarra hartu behar dela esan dezu Josune, baina hemen adibidez bigai begiratuta demon kuatretena 2 minutukoa da. Gutxi orduan. Agian tope izango da bost. Kar batean. Claro, hori kanpin batean eta batez ere urrotzateatzen denean. Urrotzakin dutxatuz gero, igual neurri honekoa da. Baina besteak luzeago dira. No. Shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? Bueno, pues bai, ikusi dugu John Fogerty, ikusi dugu Euria, maiatzetik ona, benetan, nik eguzkia behar dut hori nire fotosentesia egiteko, eta leka arpegi hau pixkat, bizitzeko, bai, eguzkia behar dut, eta orduan, horixe, bitartean zegeratzen zaigu, kantatzea eta dantza egitea, eta pozik egotea, ze demoni, jo! Bai. Ez hau mendio txarra bizitzarako, Ez. Tira, entzuleok, gaurko dutxartzen baduzue hauetako kanturen bat entzuten, gogoratu kantuek, kantu mugatuak dituzuela dutxatzeko, eta intuizioz egiten badin baduzue, hor zaiagoa da kontrolatzen, gure denboraren pertzeptzio aldakorra da, eta batzutan dutxa azkar hartu dugula irudidaki guke, eta eraberean denbora asko pasa, eta alderantziz, beraz. Hementxe, norbait gomendioa edo gida musiko temporala, esango dugu. Hori. GMT, gida musiko temporala. Have you ever seen Have you ever seen the rain coming down the Have you ever seen the rain jarrezakezu, edo tapein batian Loyolan demo de Quartet, 2 minuto eta 6 segundutan, dim dan dun. Loyolan erromeriatza antxe ikusi nuen neskatxabat Neskatxabat dutxan izan ziteken, orain, ez? Bai, Josune, bai. Baina zuk, ez dakit dutxara joateko beharra duzino zer egiteko, guk agurtu egin martzaitugu, ze amabiak bueltan ditugu, beraz, zaindu asko, eta asteazkenera arte. Hori da, asteazkenera arte. Nik dutxaia hartuta, zuekin beti garbi egiten dut eta. Zaindu asko, Josune. Aur.
Agur. Are irizketan bat, nahi nuela izan, kontatuko dizuet, guztia segidan, zer esan nionetan, nola erantzun zitan. Junior Romatet Ibarguren datorren astelener arte? Astelener arte. Izan ondo? Berdin. Dame más gasolina. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta zuek entzuleo guk zuekin jai ez, guk zuekin bihar konpromezu hementxe goizeko 10:05 Naiz Irratian bigarren kafean orain informazioaren txanda zaindu asko aio! Ein batian loiolan, erromerian Keep calm and bigarren kafea.